Zeit Fest gaztea. Jokin Pinatxo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Etorri zer moduz. Ongi eta zuek? Egia esan ongi. oso ondo. Bai. Egia esan oso ondo. Bai. Ez digu inork esan hau gaizki egiten ari garenik, beraz guk esango dugu ondo egiten ari garela. Seguro baiez. Sentsazio honakin behintzat. Ja kantatu duzu, baina pixka bat. Bai. Hori da. Izan dut kriston suertua oraintxe izarorekin abesti bat abesteko. Ez dakitzen bat denbora daramadan hemen Oso abestu gutxi, dugu. oraintxe etorri izan. Bestia, ja. Hostia, bestia honen izena ere esan egin behar da, Ez dakitzen bat, denbora daramadan hemen. Hoixe. Hori kantatu duzu elkarrekin. Elkarrekin, egin genuen lehengo astean lehen aldiz, eta bazen ere bai elkarrekin abesten genuen lehenengo aldia, eta esango nuen, errepikatuko dugu zeiden ez edo zer. Eta gaur berriro, kriston marabila izan da, eta oso pozik. Jendetza. Gau, Jendetza, bai. Pinatxo, daukagu gaur hemen penatxo bat, eta da, izaro hasi dela, justu gu hasi garen bai. ordu berean, hiruetan ez du Hori galdetu nahi nion, guk hemendik ez dugu ikusten, bai, pantailan ikusten dugu jendetza dagoela, baina nola nabaritu duzu giroa, jendea, sincer andaluz, Osa, benetan, Oso bero, gainera, ni sartu naizenean, sartu naizesten atokira lehenengo izar hori Bai. begira, eta ratotxo bat abesten ibili eta gero buelta eman dut, eta hortxe Bai. ikusut jendetza guztia, Bai. eta jendea dantzan, jendea eskuekin gora, eta bueno, marabila. Vertigo pixkat ere bai, akaso, Bueno, baina kriston motivazioa ere bai, nire bai. horrek kriston pila betetzen dit, eta Motivazioa baita zure kontzerturako. hori da, Zuk ere baduzulako kontzertua gaur. hori da, gu 10 erditan Hamar egonen gara, erditan. ara larko dama eszenatokian, eta, bueno, bazen, eskusa bat ere, ja, bueno, eguerditik berotzen hasteko pixka bat, hori da. Olako kontzertu bat, jaialdi batean, igual diferentea da, baina nola prestatzen duzue eguna, gaurko eguna, zuko ontsa zer egingo duzu kontzertua hasi arte. Ze gozaldu duzu? Nola hasi gara? Ze gozaldu duzu baita. Gozen kronologia bat egiten amese. Hori begarratzitsua da. Gozaldu ditugu makinetanik, gelditu garen lekuan napolitana bat, kafe batekin. Nahiko ondo, nahiko Igual ondo. gasolinera batean. Bai. Vale. Hasi zarete horrela, ja etorri, eta ez dakit hori zuek montajea, eta bueno, lehen bizi movida guztiak deskargatu eta ze... Hori da, gero soinu proba egin dugu, goizean goiz, ateak ireki baino lehen, eta gero ongara lasai, neko goiz bazkaldu dugu ere bai, eta kontzertuak pasa da, eta hemen gaude. Eta oin, ordu hauek, nolakoak izaten dira zuretzat? Bueno, orain tokatuko zait, nire taldekidekin elkartu, eta astea pixkat gauzak deskargatzen, estenatokiatzean gauzak prestatzen, berotzen, ere bai barropak leku batetik bestera mugitu, eta horrelako atzeko gauzak. Nola prestatzen? Ai, barkatu, Ez, barkatu, behar izaten duzu konzentrazioa, bakarrik egon, Bueno, edo... kontzertu baino lehen pixkat bai, Pixkat bai. batez ere berotzen ari naizean edo, gustatzen zait, begin jantzita gaudenean igual faltoko dira 15 bat minutu edo, pixkat lasai egotea, nire kontura berotzeko eta kontzentratzeko. Honelako jaialdi baterako setlista nola prestatzen da? Osa, zeren arabera, ze pentsatzen duzu, ez ze kalkulatzen, zerekin hasi, zerekin jarraitu, zerekin amaitu, gaurkoa bezalako, gauza erraldoi batean. Bai, handicap bat izaten da denbora, ez? Orduan, ordutxo bat dugu kontzertua emateko, eta saiatuko gara, ordu hortan setlista alik eta gehien esprimitzen, eta izan dadila hasieratik bukara arte, kriston festa, ez? Zerbait berezia antolatu duzue, justu gaurko, bestetan ikusi ez duguna, edo, pizka bat egin duzue. Ari gara pixkat nahazten batera genuen lehenengo ez gaitza loak harrapatuko diskako abestiak, gero zuzenean atera genuen epeko beste bertsio batzukin eta pixkat kontzerturo bagabiltza pildora txikiak aldatzen eta pixkat kontzertu bakoitzara izateko berezia eta gaurko ere hala izango da. Eta hemendik aurrera, jaialdi honen ostean, dituzue kontzertu asko, uda nola dator, zuek ikusteko aukera izango dugu? Bai, justu duela, ez dakit aste bat edo, atera nioen hemendik ekainar arteko kontzertuak, eta egia esan, super eskertuak, ditugulako desente. Bukatuko dugu ekainako udaberri sekzio hau edo EHZ-tan gainera lehen aldiz, kriston plazerra horrelako leku batean jotzea, eta oraindik ere, ari zaigu uda pila bat betetzen, orduan nik uste dut, egongo dela aukera hainbat lekutan ikusteko. Hombre, jartzen duzuen martxarekin nik Orion ikusi nituen, benetan, eta zoragarria da. Eta orain hori esaten dut zure aurrean dagoelako Jokin, baina nik esango dizut guri ere pribatuan esan zigula. Hombre. Ojo Janus Lester, zuzenen ikusi eta dantzatzeko talde bat. Egia da Jokin zueke oraintxe osatu duzuena talde gaztea dela. Ibilbide laburra izan duzuela, baina emankorra oso eta dagoeneko igo duzuen gailur horretatik zuk perspektiba pixka bat hartuta nola ikusten duzu orain arte hain demora gutxian egin duzuen dena. Bueno, ni nago superpozik, eske nik uste dut nagola, eramatu duzunean bezala aurru bat atrakzio parke batera eta montatzen da leku batean eta dago superpozik, montatzen da beste batean eta oraindik gehiago, ni nago pixkat hola, egia da
egin dugula atzetik lan pila, baina kriston gustoz, eta nik uste dut bari garela gozatzen, ez delako beti hola, batzutan tokatzen zaizu lan asko egin eta fruiturik ez jasotzea, eta tokatu zaigula azken urte honetan, egindako lan guzti horrek eman duela bere fruitua, eta bai ni, eta baita taldekide guztiok ere, super pozik, eta etorriko denaren zain. Etorriko dira gauza honak. Espero dut. Seguro baiet. Alaxe nahi dugu. Claro, baiet. Zuek zuzenean gaur ze ordutan, mesedez esan beran esaten duzuen bezala? 10 tertan. Ai, ze polita. Beti jate dute Ja, zerbait. bai, ahí ha caído una. Amar bertan beraz. Zeitfest gaztea jaialdian, Janus Lester. Kaunik ez dakit zemateraino esan liteken edo ez edo. Egin ahal izango dugu tap-tap. Hombre, konbidatuak zaudete. Bai. Perfecto, hori jakinda. Hori jakinda. Oraingoz jakin beharreko guztia ja badakigu. Joki Pinacho, Janus Lester, eskerrik asko. Eskerrik asko. Gozatu eta segi hortan. Zeitfest gaztea. Zure musika